murriztea, pobreziarako arriskua handiagotzea ditu. Herra eta pertsonaliako ategarria den beste arrazoi bat etxeko ardurak izatean datza. Era askotako lanak egin beharra eta injustiziezko sobota eta kotizazioa gaizki baloratua. Barne produktu gordinaren garrantzizko zatia osatzen duena. Adibidez, 2008an etxeko ardurak ordaindu gabeko lana barne produktu gordinaren ia eredua izan zen. Munduko lan erakundeak duela guzti egindako azterketa nabarmendu dezakegu. Not seinalatzen den Espainia Europar Batasunean bosgarren herrialdeak dela etxeko ardurak lan merkatu formalean ez daudela. Bereziki sistema kapitalista patriarkala emakumeari atxikitzen dion rola eragina. Eta okerrago oraindik, halako pentsioa eta beren artean asko kobratzen dutena. Euskal Herriak berriz, pentsioa kobratzen duten, ehuneko 55 alardunak dira, eta hauetatik ehuneko 70 pentsionistak aurrera. Pentsionistak aurrera, eta esan duen bezala, maiatzian, konzentzazio handi bat egiteko erabaki dago, orduako bintzat egon gertatzen atento alde guztik, fundatzean